Egunon, Kikeren saioarekin hasi aurretik ohartxogo bat. Dokumentazioarekin batera jaso duzue galderak egiteko horri txuri batzu dituzue karpetan. Saio hontan eta beste edozein saiotan bururatzen zaizuen galdera idatzi eta alboetan kide batzuk egongo dira eta kide horiei eman zuen galderak. Saioaren amaieran hemendik irakurri eta erantzun ditzagun. Besterik gabe, saio hasiko dugu. Kikiagunarriz denentzako nahiko ezaguna da. Ez gea bere kurrikulu luzean sartuko. Bakarrik esan, dagozu importantea da, Tolosarra dela, etxean dago. Oinez etorri da. Eta bere eremu asko jorratu ditu. Langile nekagaitza da, humorista, telebista aurkezlea, idazlea, eta batez ere da Euskal Filologia ikasi zuen soziolinguista bat. Kurrikulum luze horretan ni bakarrik bi gauzatxo azpimarratu nahi nituzke. Bat, ekintzailea izan da, ekintzaile sutsua, gazte-gaztetatik euskeraren inguruan sortzen zen, salsa guztietan sartzen zen, eta horrek eraman du, nik uste, euskararekin zerikusia duen hainbat arlotan bere ekarpena egitea, bere ekintzaile izaera hori zirikatzaile, sustatzaile, partaide izate hori azpimarratu nahi nuke. Bai euskara elkartetan, euskara zerbitzuetan, eta mila salsetan. Eta bestetik, hausnarketa gizona izan da. Ez du bakarrik, ez da ekintzara mugatu, baizik, hausnarketa eta behatzaile zorrotza izan da. Gazte-gaztetatik argitaratzen hasi izan bere ikerketak, Siadekokin, Tolosa euskara zerbitzuan eta bat. Eta geroztik ez da gelditu. Ez da gelditu, hainbat artikulo, liburu, kalitateari buruz, gazteizkerari buruz, hainbat ikerketa eta lan sortu eta atondu ditu eta plazaratu ditu. Eta hori bi gauz horiek nik uste gainera nahiko modu osagarrian eman dituela. Beti izan du hizkuntza ardatz eta hizkuntza gainera oso modu positiboan, oso modu ludikoan. Hizkuntzarekin jolastu, jolastarazi egin duen persona da. Gaur bere hausnarketa horien zatitxo bat bakarrik aurkeztuko digu, gazteizkeraren inguruan egindako burutazioak, hausnarketak, ikerketak, eta besterik gabe ez deluzatu nahi, Kikeri Bandoriotitza, az dadin. Gogoratu, hori bai, galderak sortua da, hitzaldian sortzen bazizkizuek, alboetan egongo diren kidei eman, honea ekarditzaten. Besterik gabe, nahi dukanean. Gusta ematen dola jekitzea. Autoestima dakota. Bueno, mila esker, nahi barkatuko ez baina hitzaldiak ez ditut eserita ematen, Hala, mania bada ezin dut, nervioso jartzen ez. Orduan nahi egoret, zutik egon eta gaina zuekin pixatea harreman zuzena baina euki. Bueno, kontua, jokinek aipatu duren Tolosako datu batzuk aipatu ditu, nik hitzaldi asko hasi ditut esaldi honekin, eta importantia da. Guk Tolosa, hemen, 14 urte genitu nian, gazteen artean kalean, inoiz, sekula santan, ez gendun akatsik egiten euskaraz etzeitera egon. Inoiz ez, denok, kalian, kuadriletan, erderaz eginak. Hori da abia puntua. Nik uste hori ere ezin dugula ahaztu. Gero azten gara, silizioak ateratzen ditugu nian gauetan etxean kontakoan silizio aterata, kontuz. Abia puntu hori da. Gana bezkerlatik etortzezian euskapuna, bazian, basarri bateko bilagun, kalian, baina guk dena esaten dudanean da dena, Dena erretazik, hori da bia puntua. Tolosa. Ebak izue Tolosako oso gauza gaitzula. Arrunak, Tolosan ez dago arrunik. Tolosako euskerare oso gona omen da eta zan, eta horretik zan einona, formolean gordetan genukadeko. Eta gero inautariak, hori bai. Beno, ordu. Hitzaldi honen antzeko batzuk eman izan ditut, eta beste izanburu batzuk ere aipatu izan ditut, ez? Bata,
20. mendeko euskaldunak nola aldatu diren gauzak kamarada. Hala da. Eta bestia, behin alabak etxean botatakoa. Aita, guko laitzeite dugu. Bale. Eta orduan gaur hemen komentatutakoak izango dira, hori, pixate ibilbide honetan, han eta hemen jasotako ikerketatxuak, behaketa zuzenak ere asko lagundu egin, pasateko inkestak, beldutako materialak guzti horren inguruko hausnarketa izan da, eta izango da. Eta da, istonbila eskolatik kanpo da bilen baten ikuspegia. Beraz, naiz hezkuntza sistemara sartuko, ez naiz gai horretarako, gela batzuk bisitatu ditut, baina hori bisitatu. Beraz, gehiago izango da ikuspegi bat, eskolaren atariraino iritsiko dana. Baina pentsatzen dut, eskola barruan zer gertatzen den ulertzeko ere, ondo etorriko zaizuela. Eta azteko, aurkeztu nahi dizkizuet lagun batzuk. Lagun batzuk dira, lagun tribu batzuk. Ezagutzen ditut denak. Batzuk Tolosan ditut, batzuk auzoan, lanaren inguruan ezautu ditut batzuk, hitzaldietan, kalean ibilita, eta, bueno, basingo gara. 10 tribu dira, ea ezautzen dituzuen. Lehenengoa da, Euskal Herrian erderaz ibale. Hauek Euskal Herri osoan daude, batez ere zonalde erdaldun eta hiriburuetan, gehientsuenek euskara badakit existitzen dela, batzuk ulertzen dute, asko adinduenak dira, horien artean badira, hizkuntza modu simpatikoan ikusten dutena, baina badira, gehientsuenak modu nahiko urrun eta indiferentean bizi dutenak, eta badira baita ere kontrakuak. Pentsatzen dut gehientsuenok, tribu honetako ikasleak, gurasoak jendea zautuko duzuela. Gero, komentatuko duzuela. Bigarrena da, kaixu muxu-muxu. Hauek gazteagoa dira. Hauek euskara erabiltzen dute pirtzina bezala. Eta apaingarria. Eta batez ere, mezuen hasiera eta bukara. Eta, bueno, jarri dizkizuen mezu batzuk nola idatziko luketan horiek mezu nor. Bueno, lehenengoa dira, hola, ¿qué tal? Nos contamos hoy a las 7 besos, te llamo luego, punto. Kaixo muxu-muxu, euskarazko hitzak batez ere hasieran eta bukaeran jartzen dituzten. Eta bienpa eta muxux. Pero bestia da, ¿qué tal? Nos contamos hoy a las 7. Gazteagoak dira. Euskararekiko oso urrun bizi dira, urrun. Baina aurrekoek baino simpatia handiagoz behiratzen dute. Nik uste hauek aukera izan balute edo izango balute batzuk euskara zeitera ere animatuko liratekela. Baina gorengoz ez zait burutik ere pasa hori posibilitate erreala denik. Gero dago, 3. tribua. Kutsi da zubidea Ixabetu. Hauek gehientzuenak euskaldun berriak dira eta euskaltzaleak dira. Eta saiatzen nahi dira. Batzuk guraso izan berriak gainera. Kaixo, zer modu zaude, nahi duzu elkartuko gaitezela gaur 7etan. Hauek iristen dira esaldia bukatzera turrean ziklistak turmaletan bukatzen dutenian bezala, izardi eta baino pozik. Gero dago, 4. tribua. Euskainola naiz eta harro nago. Hauek idazten duten hau pasela. Nos juntamos gero, 7etan lasai que te llamo muxus. Eta hauek daukate problema bat, eta ez da izu, ni hola itzeiten dut. Eta gainera ezin dut gehiago itzeiten, ez zaitateatzen, porque ya sabes, como vivo. Gero itzengo dugu, tribu honi buruz daude, hemen puntu interesantea dago. Normalian beti euskainola entzundakoan jendean dana argi gorriak pizten hasten dira, eta seguramente piztu beharrekoak denak ez dira gorriak. Berde batzuk ere piztu beharko benituzken. Hori, gero komentatuko dugu. Badia gehiago. Besterik ezagutu ez eta xuxen. Eta euskaldunak dira, dereduan ikasi dute gazteak dira. Baina ze kulpa da jate hauek, beren herrietan euskalkia Newtonek grabidadia deskubritu baino lehen desagertu bali mazan. Ez da bere kulpa. Kaixo, zer moduz, elkartuko algara gauzazietan musua gero deituko. Eta ezin hortik atera. Gero daude bestiak, hauek trafikanteak dira, Euskal Hirimix. Hau dira, euskalki trafikanteak. Hau dira, euskaltzaleak dira, eldusiagoak dira, asko unibertsitatean daude,
Eta lehengoak bezala, badituzte gabeziak. Euskalkiak ez dituzte ondo menderatzen, edo guraso arduradunak izan dituzte, edo dituzte. Eta hori kontatu dira pisuetan, geletan, territorio komatxetik atozen euskaldunekin. De repente, hasi dian zuten zelan, zauz, horrek ligatzeko balio du. Eta balio du. Ez egiten, hori konforratuta dago, hori beste itzalioa da. Euskalkien erabilera ligatzeko. Eta hauek nola egiten dute? Abak hartzen dute alduten lekotik. Eta zein da lekoik, euskaraz dakitena. Asunta, haupa, zelan, gaur zazpitan elkartuko gan, muixuz, geho deitxuko izut. Gero daude, gokola itzaite dugu. Haupa, aztemo, juntatu galea, zazpitan, muixuz, geho deitxuko izut. Hauek beti errebindikatzen dute kaleko euskera. Baina esaldi horretan hitz bat azte zaila da, bere kaleko euskera. Zuek ez tezuek kaleko euskera egiten. Eta zein da kaleko euskera? Euskaragua! Eta nun dago kaleo, jatarratzen? Eta esageratu da, Segero daude, 8. tribukoak. Geure amaren euskerea defendatuko dut. Hauek behar badak gero, saiatuko dira itzeiten, aurreko tribukoak bezala. Baina hauek oso diferenteak dira. Hauek batu oso ondo menderatzen dute. Hauek ikasiak dira, eta gainera badukate kontzientzia bat. Hemen, hizkuntzaren inguruko hausnarketa sakon baten ondorioz iritsi dira konklusio honetan. Eta justo, hausnarketa hori bera egin da gero, hurrengo tribukoak iritsi dira kontrako konklusiora. Bederatzi garrena, bat egin dezagun. Eta da justo kontrakoa. Aurrekoak esaten dute, jontxo, gure euskera, gu defenditzez palin badeu gurea kalikoa eta hori, nor defendituko dugu, katera behar dugu aurrena, pan. Eta hori esaten da ez, baina denok bat gera, eta azten balin bagara, bakoitza bere aldetik jotzen eta bat, noa joan behar dugu. Hemen irakasle asko dago, bai aurreko tribuan eta bai honetan. Eta ez dizut inoiz behiratzen, bai. Zuetako asko hemen daude, baina daude batean eta bestean. Gutxi gora bera, jatorri linguistiko beretsua izanik, ikasketa prozesu beretsua izanik, hausnarketa soziolinguistiko beretsua izanik, oso konklusio diferentetara iritsi den jendea da. Batzuk iritsi dira, gu defenditu behar duguna da batez ere lokala, eta besteak iritsi dira, ez gu batez ere defenditu behar duguna da nazionala. Eta hauek iratzeko lukete, kaixo, zer moduz, azpietan elkartuko, deituko dizut, oroitzen banaiz, kar, importante, kar. Izan hotxa. Eta gero daude, guain sortzen edian berriak, eta hori dira Erasmuslariak. Ez da hor dago eta enbido, ez da galdetzen jun behar dezuzuek, kontatu zeate ja. Gaztei ez zaila galdetzen, jun behar dezu, galdetzen zaila nora jun behar dezu. Hori ikeragarri aldatu. Eta hauek ja, idatzeko lukotak, hello, jo, naiz, how are you, zazpietan elkartuko arriba edartxi. Zein da tribu hauekin gertatzen zaiguna? Hauek gu garela. Hauek, tribu hauek aurkeztu ditut dilekutan bat, iznet hizkuntza plangintzako ikastaroan, eta iaz, Mendebaldea, Bizkaieraren alde ari den elkarteak egindako jardunaldietan. Eta bai batean eta bai bestean, ia denek inguruan ezautzen zuten tribu hauetako norbait. Dena batea dauzkagu. Dena dauzkagu, gure auzoan dauzkagu kalean, dauzkagu etxean. Bizidia elkarrekin pisuetan. Egiten dugu lana elkarrekin. Taberna poteatzen dugu, gutxi hora bera, leku berdintxoetan danak. Eta denak gaude elkarrekin. Orduan, da ikusteko ere, jontxo, gauden egoera oso anitza dela. Oso jatorri diferentetako jende ikuspegi dauzkagula, ez? Eta gero, gutxi bera denak lehendik ere hemen zeudela. Badira batzuk, baina batez ere aldatu dena da, tribu hauek hartu duten indarrak, kasu batzuetan, eta edadura, eta kasuren batean, teknologia beharrien eraginez, akzioneko kasuan eta sortu diran diferentziak, ez? Eta hauek sortu zaizkigu faktore askoren eraginez. Faktore askoren eraginez. Giza paisaia aldatu egin.
aldatu egin zaigu, aldatzen ari zaigu. Eta horiekin batera praktika linguistikoak. Eta guztia hon hundi ato. Hortik hasiko gara. Bueno, guain pixate xeriko. Guzti hau dator, eta hau labur pasatzeko xeriko naiz, gure gizartean sakoneko aldaketa gertatzen ari dela. Eta pasako ditugu bastante azkar, baina, bueno, bata da, hizkuntza komunitate guztiak aldatzen dira. Batzuk desagertu indira, beste batzuk sortu indira, beste batzuk indartu indira, beste batzuk ahuldu indira. Eta hori, faktore askoren baitan gertatu da. Esate baterako, gure gizartean eredu sozialak aldatu indira. Eta eredu sozialak da, familia ereduak aldatu dira. Gaur egun ja ez dugu esaten ama hizkuntza, baina ez dugu esaten bakarrik politikoki zuzena dalako. Esaten du ja, hizkuntza ez delako amarena. Eredu hori aldatu inda. Gaur egun, beti esatezan, ika noiz usten zioten gaztek, ika erabiltzeari. Bikotea osatzen zutenean. Eta gaur egun zer da bikotea osatzea. Noiz esan behar dugu gazteari, ondo egutedanik edo ez. Ez da txorak editea. Bikotea osatu eta hile arte. Gaur egun, hasi daitezke ikatik zukara, bueno, muitzen, zanetik edo. Baloreak aldatu indira. Eta balorekin batera hizkuntzak baloratzeko sistemak ere aldatu indira. Teknologia berriak eta digitalizazioa etorri dira. Orain dela 10 urte, oraindik ere kontatzen zen, kondoia eta telefono mugikorraren txistea, que los dos dan cobertura a un capullo, va a ser un chiste txarra. Bueno, orain dela 10 urte, baten bat ikusten bali baina kalean, telefono mugikorrarekin ezketen, arrua, osea, erreakzio hori izan. Gure gazteak telefono mugikorrarekin metroa diantzen erdizian, exactamente 2000 urtean, modu masiboan. 10 urte dira, ez gain beste sartu. Baina horrek bai aldatu du gure panorama, eta aldatu du hizkuntzen panorama. Ja ez dugu galdetzen telefon hartutakoan, eta hori ere aldaketa da. Lehen ozan, zeintzea. No galdetzen nun zeintzea. Oen galdetzen dugu nun zaude. Eta txorakeria ematen du, baina ez da. Globalizazioaren ondorioz mundua ikusteko, bizitzeko moduak aldatu ez ezkigu. Eta gure gaztei, guen luzera etortzen dian gaztek, egiten diguten fitxe bat, ez? Datozen lehiak edo bakoitzarena. Fitxa egiten dunari esan edion, ez jarri nun ebilidean munduan, ez denak ebilidean munduan. Osea, 19-20 urtekin, 8 herri alde ezautzen ez dituna arrarua da. Eta honen ondorez, etorri da, inglesa ere gero eta etxeko hau da dugula. Osea, gu tuperbariak erosten geritun eta gaur taperrak erabiltzen dira. Eta hori ere ez da inzarra, ez? Bi Mikel tuperbariak ez. Ni tuperbarea, ni beti tuperbarea, eta de repente taperrak, ez dira, jode tuperrak, gure errebindikazio historikoetan lurraldetasuna egon da. Hizkuntza ofiziala izatea lurraldean. Baina etorkizuna, lurraldetasunean bezain bat, jokatuko dugu eskuragarritasunean. Eskuragarri, zer dugu, zer izango dugu. Eta eskuragarri geografiatik kanpo dagoen kontzeptua da. Eskuragarri da internet, eskuragarri da zerbitzuak, eskuragarri beste historia da. Eta horre jokatuko dugu etorkizuna. Eta hori, seguramente gehiago baldintzatuko dugu horrek, beste gauza asko baino. Internetera sartzen garenean, zer da euskeraz. Kanpora goazenean, zer erabili genezak euskeraz. Eta horrek geografiaren esparruak gainditu du neurri handi batean. Emigrazioaren fenomenoi buruz, ez dugu itzengo, zeuri beste gai bada, baina horrek aldatu ditu, ja, gure herriak. Eta aldatu du hizkuntzekiko harremana, aldatu ditu oso gertuko bi gauza, esate baterako. Zaharren zaintza, gaur zahar guztiak erderaz zaintzen ditugu, eta ostalaritza munduan, esate baterako, nahiko euskeraz. Euskaraz nahiko funtzionatzen zuen esparru bat, momentu, baino 5 urtetan, derrepentean erdaldundu da. Eta, por cierto, ez detuzte oso jende gutxik esan dien, datozenei, 20 hitz euskaraz ikasita asko hobeto jardungo diela lanean, asko erosoago eta atseginagoa ingo zaila lana. Ez detuzte asko izan zaila. Elebakartasuna iragana da, baina elebitasuna ere iragana da.
Eta esaten dugu, eleaniztasuna da etorkizuna, baina eleaniztasun klase asko dago, maila asko dago. Hemen jokatzen ari garena da, gure herriaren eleaniztasunean, ze leku eta ze indar eta ze funtzio beteko dituen gure hizkuntzak. Ze eleaniztasuna ulertzeko, hor badago bat, galdetu zioten, ibaldegi nola esaten den, bai, inglesez, ba, hotel, gui, baina frantzesa, ekostra, beste hizkuntza bat zekit. Jende optimista badago. Orduan, esan duke aldaketa oso komplejua dela eta faktore askok eragiten dutela. Eta normalizazio prozesua eta erabilera dinamika kaskartzez baditugu eta arrakastatsu bideratzen ez bali baditugu, euskara hizkuntza dekoratibo bihurtzeko arriskua dugu. Leku askotan bada. Ez gaitezen engaina. Alde horretatik, importante eruditzen zait, aldaketa giro honetan, ze perspektiba hartu behar dugun ere ondo neurtzea, ez? Ze, egia da hizkuntza guztiak evoluzionatzen dutela. Ez? Eta hizkuntza guztiak egokitu dira testu inguru berrietara, eta segura eski hemen badin badaude horregatik da. Baina aldaketa horrek beldurra ere sortzen du. Osea, erretxazoa sortzen du, hori guk bizi izan du esamezen hizkuntzarekin. Gero hori aipatuko dugu, baina esamesak azaldu zienean, hor badago liburu bat David Crystal linguistarena, The Great Debate, debate handia, eta hor azaltzen da nola, Ameriketako periodiku garrantzitsuetan, osea, ez blog txikitxo batien, iritzi artikuluetan azaldu zen, esamesek inglesa arriskuan jartzen ari ziala. Amen. Haiek hori bizi bali badute mehatxu bat bezala, normala da, aldaketa horien aurrean, hemen gertatzen diren aldaketa guzti hauen aurrean, beldurra sortzea. Baina, horretan, Xabier Erizaren ikuspegi bat tartekatu nahi izan dut. Eta euskalgintzan galeraren paradigma izan dela nagusi eta batez ere bizi izan duguna, galeraren paradigma. Bat, ez mapa, euskararen atzerakadaren mapa hori, ematen duela ja Santa Clara irugara. Bak, ez, ez? Osea, hori izan dugu beti buruan, ez? Osea, gure izan da galeraren paradigmatik egindako irakurketa soziolinguistikoa eta planteamendu linguistikoa. Eta Xabier Erizek esaten zuen bezala, segurazki horrek balio digu diagnostikoa egiteko, baina etorkizunera begira, paradigma hori baino askoz egokiagoa izango genuke biziraupenaren paradigma erabiltzea. Eta biziraupenaren paradigma batez ere indarra ematen dio, bizirautea, osea, herri honek eta hizkuntza komunitate honek lortu duela 21. mendera dinamismo honekin iristea. Bizirautea lortu dugula. Bizirautea lortu dugula hizkuntza txikia izanik. Besteengandik erabat berezia izanik. Gure historia guztian, hemengo agintarien mesprotxoak jaso besterik izan ez duenean. Kanpoko erasoak izan dituenean. Elebenutze prozeso masibo batean sartu denean. Osea, hori guztiak izan arren hizkuntza komunitate honek biziraun egin du. Hor daude klabeak. Etorkizuneko klabeak hor daude. Osea, bezalazu desagertu dira, gu desagertu gintzezke. Zergatik ez gara desagertu? Zergatik gaude hemen larun bildutan? Osea, hemen dauzko klabeak etorkizunera behira. Ez galeraren paradigman. Biek horrela esaten du. Euskaren historiatik nabarmenena ez da bere higadura edo galera, bere biziraupena eta garai berrietara egokitzeko erakutsi duen ahalmena baizik. Hori minari bada. Eta segurazki galeraren paradigma diagnosirako balioko digu, baina behar bada aurrera behiratzeko egokiagoa eta interesanteagoa izango zego beste ikuspegi hau. Ze klabe nagusia, hemendik aurrera, hiztunen borondatean egongo da. Hiztunen borondatean eta hiztunen borondate hori errespetatzeko, indartzeko eta bultzatzeko praktikan jarriko diren neurri politikoetan. Bien arabera, egongo da. Momentu batean, arrazoi bategatik ala beste bategatik, gure hizkuntza komunitateak erabakitzen balin badu, euskara ez transmititzen ez du transmitituko. Eta hor galduko da. Hizkuntzen borondatean daukago eta hizkuntzen borondate horrek eutsi dio aurreko mende guztietan. Guazen bilatzen, klabe hori nun da. Eta bestalde, batzutan iruditzen zaigulako gabiltzala eta honi betin bezu positioak eta batez ere hemen lanean ari zareten, noi, ez? Eta iruditzen zaig, Mikel, zuzendu hau,
Iruditzen zait, Europan katalanena aparte utziko dugu. Ez katalanena aparte utziko dugu, baditxulako beste konotazio batzu baina. Ez zait iruditzen, gurearen neurriko esperientziari dagoenik. Osea, momentu honetan hemen, Euskaren hizkuntza normalizazio prozesuan egiten ari garena, da eredugarri, da esportagarri, eta da aztergai munduan. Hortaz ere konstiente izan gaitezen. Nik batzen naiz behin, Tolosako udaletxean negoela, lehenengo viajea Barcelona indakoan, eta hasi ginean nangoekin esplikatzen, hemengo euskalduntza alfabetatzeko kontua. Batzen naiz konversazioa zen, eta ¿ustedes cómo tienen los cursos de 2 horas? Ah, como nosotros, como nosotros. No, 2 horas diarias. Hostia. ¿Y cuánto duran? Es que aquí tenemos los cursos de 3-4 meses. No, nadie son 3-4 años. Seguro me sentido ni aprenden. Bueno, luego suelen ir a Magnetegis. ¿Y eso qué es? Esos que se pasan, pues esos 15 días o todo el mes, allí, pues, más o menos, ¿no? Pues sí, hostito. Claro, dimensio beste bat zen. Osea, hangoek ez dugu, hostito. Osea, hori ere badukago, osea, ez dezagun hori azte. Eta beraz, pixat, bueno, eta labur, badakigulako hori ere, eta hori bezala irakaskuntzan. Osea, irakaskuntzako, nik ustete, esperientziako daudela, eta bueno, hemen datu batzuk eman ditugu, baina hemen egon dana, osea, irautza linguistiko bada. Osea, zero entzutetik kalean, gaur egun gazten artean hemen, gehientzuenak euskara zaitza, osea, alderdi positiboa, gero etoriko da negatiboa, baina guazen pixatu, koste malantzeago ezeko amarrak diata puntuan. Orduan, eta aurrera begira, horretik jarraitu eta lehen esan dugu, bai, normalizatzen bat okera emazien, eta eramango ditugu. Eta honek beharko du, eta beharko du, hizkuntzen artean eta globalizazioaren eraginez munduan dauden indar harremanak ikusitan, gure bezalako hizkuntzak beti beharko dutelako jendearen jarrera aktiboa, gizartearen jarrera aktiboa, eta baita ere administrazioen eta politikatik bultzada eta ekimen konkretuak. Interbentzio politikoa esango duke. Bueno, hori pasata, esango duke, bueno, eta bukatzeko pixat kontestualizatzeko eta ikusteko ere nun gauden. Pues, Dabilen, bueno, ikusten zuen, hemen referentzia beretsuak erabiltzen dituguna batzuk. Dabilen harriari golondio horik ez, bigarren aldia da, korrentzuten duguna, baina, bueno, esaldi hona darako besteak beste. Bueno, laburtuz biziat orduan, esango nuke, bueno, hizkuntzak aldakorrak eta heterogeneoak dira. Beti izan dira eta beti izango dira. Ez dago hizkuntza isolaturik eta denok dauzkagu batzuk eta besten eraginak esango nuke. Baina badago hemen idea bat importantea eta aurrera begira ere kontutan hartu erduna. Osea, hizkuntza komunitate bat funtsean harreman sare bada. Osea, harreman sareek osatzen dituzte hizkuntza komunitateak. Eta harreman sareek sortu dituzte euskalkiak. Eta harreman sareek bereiztu dituzte hizkuntza batzuk eta elkartu beste batzuk. Eta guain, gertatzen ari zeguna, harreman sareak aldatzen ari zaizkidura. Harreman sareak lehen fisikoak ziren, baina guain dia fisikoak eta virtualak. Eta gurean esate baterako, harreman sareen aldaketa horrek ekartzen ari da. Ondorio, nabarmen bat esate baterako, eta da, iparraldeko eta hegoaldeko euskaldunen arteko, gero eta urrunketa handiagoa. Eta hor, zer ikusia handia dauka esate baterako, frantzesa hizkuntza sistematik desagertu izana besteak beste. Ikusteko ere, gauzak evoluzionatzen diukaztela. Osea, gara horrein dela egun urte, askoz harreman gehiago zegoen iparraldeko eta hegoaldeko euskaldunen artean, eta gaur egun harreman hori gero eta urrunagoa da, esate baterako. Eragin hori, badakigu, batzu barrutik datu zela, eta beste batzutik kanpotik datu zela, eta horretarako importantea da, aztertzea gure historia soziopolitikoa, ikusteko zer gertatu zegoen historia zehar, ez? Eta badakigu, kanpoko politika erasokorrak izan direla, baina horiek bezain garrantzitsuak izan dira, barruko klase agintariek euskararekiko erakutsi duten nautzekeria. Hor bada, liburu zoragarri bat, Patxi Salaberrik egindakoa, eta da Euskal Klasikoen ataria.
dia, 19. mende bitartean, klasikoen liburuetatik ateratako hitzaurreak. Eta hitzaurre horietan, batez ere, askotan aipatzen delako, hizkuntzari buruzko erreflexioak. 19. mende arte, kanpo etxaila ez da azaltzen, ez da aipatzen. Aipatzen dana, behin eta berriz da, bertako agintarien utzikeria hizkuntzarekiko. Behin eta berriz. Torzen bat euskarazko liburu, gramatika ikasiburu utzi dian, gertatu eratu dian, argitaratu gabe, eta hori ere izan duguleko eta hori gure historia da. Eta horrek eragin du euskalkien banaketan esate baterako. Euskalkien banaketak, ondo zuazo bere liburuetan esaten duen bezala, hor bi faktore nagusi daude euskalkien banaketa esplikatzeko. Zatiketa administratiboa batetik eta euskararen ofizialtasunik ez da, bestetik. Bakoitza bere aldetik. Eta gero lehen aipatutako harreman sare horiek. Eta hori guztia aldatzen ari zego. Eta praktiko soziolinguistiko berriak ari zezkigu sortzen. Eta hori izango genuke, segurazki gure historian ezautu ditugun aldaketari sakonenak ari garela ezagutzen momentu honetan ez. Lehen aldiz gure historian ez dago praktikan despistatu beti daude, euskaldun elebakarri. Praktikan lehen aldiz gure historian euskaldun gehienak alfabetatuak gara. Lehen aldiz gure historia euskara hainbat funtzioetan erabiltzen ari da. Lehen aldiz gure historian gauza asko ari da gertatzen. Lehen aldiz gure historian gazte euskaldun gehienen gurasoak erdaldunak dira. Lehen aldiz gure historian gauza asko ari dira gertatzen. Eta lehen aldiz gure historian euskararen gotorleku izan diren familian eta ingurune hurbilean euskara inoiz baino oblagoa. Gero lotuko dugu diglosiaren igualen, gero Mikelek igual, perduko galdera eman Mikelek erantzun dezake. Eta guzti honek eragin du, bat errepentian oso egoera diferente batian aurkitu garela. Bueno, lapixatek dugu, urrengoa pasako da, bai. Eta mentxa duzkagu, bueno, gaur egun nola aurrekoa. Bai, labur eta zein da gaur egun geletan dauzkagun gazten, guzti honek nola ekarri gaitu, nun gaude guzti honek, flash batzuk emateko. Bueno, gure geletan ez dago elebakarrik. Bueno, batzuk badia, baina oso txikiak dira, gero pasa intezak. Komunidade autonomoan, ia guztiek ulertzen dute euskara. Eta ia denak alfabetatuta daude. Ia denek ulertzen dute euskara, horretik jarri dut. Horrekin lotzen da, ea denek jartingo duten ez, baina gaur egun eozein lekutara joan da, 14 urteko gazte batik galdetu, barkatu, nun dago udaletxea, eta agian erderaz erantzungo dizu, baina ez dizu, esango ulertzen ez dizunik. Oso despistaturen da beti hon daitek. Datu berri bat, jatorri zerraldunak gero eta gehiago. Gero eta gazte gehiago dira, jatorri zerraldunak. Nik uste, momentu entaina gehiagoa diela, ingurune erraldunetan hauek dian, maiori arabatekoa, eta bar. Denek daukate elkar ulertzeko kode bat, euskara batua. Horrekin ulertzen dira, punta batekoak, ez da bestekoak, naiz eta gero eta gutxiago erabili beraien artean. Hori gero epatuko dugu. Adierazkortasun arazoak dituzte gehienek. Gehien noi, falta zaigu zeo zer beti euskaraz hitzeiterakoan, gehien noi. Beti daukagu zerbait esan nahiko genukena eta nola esan ez dakiguna. Hori. Baina bestalde, segurazki, gure historian, euskararen ezagupen mailari jasoena izan duen gazte talderik ondorosoena daukagu momentu honetan gure kaleetan. Tolosa bezalako herri batean, gure historian ez dela egon inoiz, euskarez hain ondo prestatuta egon den belaunaldirik. Zer nahitarako. Fisika zaritzeko, komunikazioa zaritzeko, idazteko eta barreko. Horrekin batera ordean, badago beste kontu bat, eta belaunaldien linguistiko sakona gertatu da. Ez da ez dugula hitz egiten gure Altxon Amonek bezala. Da, transmisio horretan, kristoren galerak izan ditugula. Beti esaten gauza batzuk transmititzen dira, hau, egin izan duet eskolaren batean proba. Galdako ongoatzen naiz behin, galdetu nien, eta gela hartan zian, galdetu nien,
ea zenbat ez zeukaten, aita edo ama edo aiton amonetako bat, Galdakoko edo inguruko euskera zitzeiteko kapazana edo izan zana. Eguneko 25. Lautik batek zeukan bat, osea, 6 horietatik bat. Dagoen galdatu, bueno, ala ere. Zuetako zenbat edakin, nola esatezen orain dela 100 urte hemen Marte, ez da nagoa partitzena. Nola esatezen meka hildo eta dara, jauzinaz. Eta nola esatezen zela ez da kaskandu? Bueno, horrela ere bai, seguramente. Batek esan zuen, kanpaia jo, eta zen, Galdakaon kanpaia jo. Eta nola esate zuten asarretzen zidanean, me cago en Dios, hijo puta cabrón de mierda. Ko tontolapiko que ez du balio. Eta hori galdera, eta zergatik dakizkite interes gutxiko gauza, eta benetan interesanteak direnak ez dakizkite. Ba, segurazki gauza batzuk kalean transmititzen dialako beste batzuk familian eta beste batzuk eskola. Eta hor dago, esate baterako, Tolosa eta Azpeitiaren arteko diferentzia. Nahiz eta itxuraz oso euskaldunak izan. Guk 14 urte genituenean gauza horiek ez genituen kalean euskara zentzuten. Ez genituen ikasi. Horiek ikasi ditugu bilbotarrek edo gasteiztarrek ikasi dituzuen ia modu berberean. Azpeitin ez. Azpeitin kalean entzun, erabili eta postatu dituzte. Baina eten hori, gehiago dijo hortik, ez da inbeste ea abuztua nola esaten nantzen, egia zen. Nire honek ere, ez nuke esango oso seguru, abuztua nola esaten zen, orain dela unortu Tolosan. Ez dijo hortik, bestetik dijoa. Eta gero da, euskalkien ezagupen mugatua. Euskalkiek ezagutzen ditugu, baina gutxi hori bera. Eta hor dauzkagu izkera hibridoak. Izkera hibridoak zer dira, batez ere geletan konsensuatutako izkerak. Eta hori sortzen ari zaizkigu. Horrekin batera, erabilerari dagokionez, printza, hola. Bueno, ez hau zeizako izot bai. Ez hau pena eta erabilera zabaldu direla, baina trinkotasunean galdu dugu. Osea, gero, lehen bagenukan, giza multzo bat, euskaraz bizizena, eta trinko bizizena. Gaur egun hori nahasiagoa da. Esango benuke, diluitu intzaigula pixat, orokorrean. Irabazi dugu, fisiko horren batek esplikatuko. Potentzia eta masa, horako zauzarra da. Aurreta gazten, erabilera indiziak hobetu indira. Egia da hor, iraulketa bat gertatu dela. Hemen bertan, orain dela 20 piko urte, zaharrak ziren euskara gehien egiten zutena, gero helduak, gero horrak eta gero gazteak. Nuztete, 25 urte horrela zela, ez? Inaki? Hortxe, horako bat zen. Eta gaur egun dia, aurrak, gazteak, helduak eta zaharrak. Hori irauli egin da. Eta etorkizunari begira hori positiboa da. Naiz eta ez ditugun lortu oraindik, lortu nahiko genituzken portzentajeak. Eta gero, hau galdetu izan duet. Geletan galdetzean interesantea. Zenbat dira munduan, mundu oso hartuta, kalean, gazten artean, euskera erdera baino gehiago hitz egiten diren herriak. 5.000 biztanletik orakoak, mundu oso hartuta. Kasualiaz danak euskal herrian daude baino. Eta egin ariketan, zenbat imaginatzen dituzu. Eta hor ateratzen da, Asterizen 3. horriko kampamento galoaren txagoela. Gero barruan erromatar gehiago duzko. Baina hori dira. Eta 5.000 biztanletik gorakoak hartzen bali baituzu oso garbia da. Gutxi gora bera Bizkaian Errepublika Baltikoak, Lekeitio, Bermeo, Ondarro, hortik hartuz, Gipuzkoako zati handi bat, Nafarroan 5.000, eske 5.000-tik gorako gutxi daude. Bueno, pues orduan Bilbo eskualdeak. Bien, baina hori da gure, hortxe daukagu, indargunea, irradiatzeko indargunea. Eta hor, eragin daiteke gazteizkera sortzen. Gehienek, gazte euskaldun gehienek erderaz euskaraz baino gehiago egiten duten. Ez dago arkon nazionalik, hori da besteak. Gazteak harritu egiten dira, esaten diezunean iparraldean ez dutela ligatzen. Iparraldeko gazteak ez dute ligatzen, eta gainea ez dute kondoirik erabiltzen, ez dute mugikorrik
iparraldetik hitz egiten, pasada baina. Iparraldeko gaztea dragatu egiten dute. Futitzen dira denetaz, kapota. Jartzen dute, espero. Bai, espero. Zentzu positiboan. Eta bar. Hori ez daukagu bezala, ez daukagu asko. Eta hori puñeta bada esate baterako, telebistan ari garen entzat, ze edo egiten duzu euskara regional bat, edo euskara nazionala egiten bari maiozu, arazoak dira ikeragarriak. Zordun ja galtzen da naturaltasun hori, eta bar. Eta hor gaude. Hemen parentesitxo bat. Ze batzutan, eskatu jaten laizter egiteko, pantzoirik gara irekin, itzalditxo bat, itzaldi zehozer, iparraldetik egoa, egotik iparra. Eta badau kontu bat importantia. Batzutan azten zeguna, eta batzutan gainera, iparralde oso polita da, baina molestatu egiten du praktikan. Molestatzen du asko. Ez, baina oso zeria, molestatzen du asko. Telebista programak egiterekoan, iparraldea aintzat hartzea edo ez, da puñeta bat. Zua izu zenbat komplikatzen du. Testu liburu bat egitea, zua izu zenbat komplikatzen du, tortilla ezin jarri izatea. Hostia, tortilla bat, joder. Patata tortilla bat. Patata tortillak iparraldean ez dira existitzen. Baina eske mobilak ez dira existitzen. Kotxeak ez dira existitzen. Orduan, hemen dago puñeta bat. Eta gero, hori aipatuko ze, hori esplikatu imar da, hori ez gai esplikatzen. Zergatik erabiltzen ditugun termino batzuk eta ez beste batzuk. Zergatik lentejak ez dira jaten iparraldean. Lentilla jate ituzte, no, joa, ez bada. Eta erreferentzia partekatu gutxi. Dugu. Iluz egiterekoan hori da puñeta bat. No, ez hori bakarrik. Zar, gazte, alde bateko besteko. Erreferentzia partekatu gutxi daukagu. Osa, txikito gala kalzadak ez du irun pasatzen. Eta ez edo, baina, ojo, baina handu lertxun ez da ez dauna. Duela gutxi txilardi 19. mendean kokatu zioten, uste zuetzen. Erreferentzia partekatu gutxi dugu. Orduan, zeinekin jolastu behar dugu, zeinekin egin behar dugu. Eta hori puñeta bada. Eta horiek sortzen behar dira, eta horiek sortzen dira erabileraren bidez, hemen ez da misterik. Eta orduan, jarrera idagokien ez da horrela jongoea, gehiengoa jarrera baikorra du, balio simbolikoak lehenesten dira, hori ikerketa gutxik esaten digute, eta jarrera indiferentean dagoen gazten multzo garrantzitsua dago, ze bestelako ez gineak hemen jongo. Orduan, hemendik aurrera egin da, kalitatearena pasako dugu, zer gintxonok badakin zitua horre esan dagoan, bakarrik esan, reflexio guzti hauetatik sortu zirela horko hausnarketak eta ondorioak. Eta horregatik, jarri genuela, indarra batez ere erabileran. Helburua komunikazioa zela, helburua erabilpena dela, ikasi erabiliz egiten dela, estrategia erabilera esparruak sortu eta indartzea dela, estrategia erabilera indartzea dela, eta hori guztia, ez duela esan nahi, euskara zuzena jakin behar ezanik, ez da gutxiegorik ere, baizik eta horra iristeko bidea, beste norabide batetik abiatu beharko nukela, iruditzen gaina hortan adoz gaudela, eta horregatik gaudela hemen, ez? Bai, aurretik gaudela. Eta guzti horrek, aukera ematen zigula, euskarari balio instrumentala handiago emateko, eta euskararen aldeko motivazioak handitzeko ere. Hori guztiak esan da, gaude, bueno, eta nun gaude. Eta hemen dago botila erdi hutsa eta botila erdi betea. Bueno, botila da, erdi hutsa eta erdi betea. Lekutik behiratu. Segia da, botila beteta dukagula inbat aspektutan. Batua, lortu dugu, irakaskuntzan emateko aurrera pasoak hor ditugu, ofizialtasuna partziala izan erren hor daukagu, prestizio sozialean aurreratu dugu, edabideak dauzkagu, kultur produzia daukagu. Alegia, maila demografiko, geografiko eta funtzionalean aurreratu dugu. Bale. Baina, ez da lortu urrengo belaunaldi osa euskalduntza, ez dugu lortzen irakaskuntzatik belaunaldi guztiak euskaldun dut ateratzea, ezagupenaren eta erabileraren arteko aldea hor daukagu, ofizialtasuna ez da orokorra, hemen ere eskubideen urraketa dago, euskaren balio simbolikoarekin jarraitzen dugu, alegia, erdi hutsa daukagu. Eta hemen dago, eta
Mikelik enduko diotitza, ze berea da, eta hemen sortzen da diglosiaren paradoxa. Alegia, egoera diglosikoan jarraitu arren, euskara galdu egin du diglosia. Mikelik endu diziotitzak, zerbitzizat euskara 21-ko txostenean, berak egindako txostenak, gure ohiko planteamenduak berrikustera eraman beharko gintuzkela, niri bintzat eraman nago. Eta bere planteamendu izan da, labur esango du, diglosia galdu egin dugu. Ez da egoera diglosikoan gaudela, diglosia galdu egin dugula. Alegia, hizkuntzen arteko konpartimentazio soziofuntzionalean, euskara nagusi zen eremu informal intimoak galdu ditugula. Errazegik gainditu uste ohi dugu diglosia, horrek mantendu gaitu bizirik. Eta non eta euskara funtzio guztietan edo gehienetan jaun eta jabe izango den etorkizun kolektiborik eskuratzen ez den hemen, konpartimentaziorik gabe, okerrera ez obera egingo du euskaren osasunak. Alegia, honek zer esan edo? Euskararen nagusi izango den eremuak, funtzioak, espazioak berreskuratu, berrindartu eta osatu egin behar ditugula. Ze badakigu, besteak beste, hizkuntzaren arteko ukipena dagoen kasu guztietan, hizkuntza interferentziak, koden asketak eta hizkuntzaren ahultze prozesua gertatzen direla. Eta gainera, hori dela gaur egun munduan nagusitzen ari den fenomena. David Cristal beste liburu batean esatezun, gaur egun munduan gehiago direla hizkuntz ukipenezko egoeratan bizi direnak, bizi ez direnak baina. Eta honek, evidenteki, eragin zuzena du euskararen egoera. Eta honek, ekartzen duena besteak beste, euskainola bezala zautzen dugun fenomeno, hizkuntza interferentzian fenomenoa, beste dimensio batera pasatzea. Eta kuriosoa da, hizkuntza formala garatu den honetan, eta interferentzien maila ikeragarri jaitsi da, esate baterako, hizkuntza formalean, erabilera formaletan, erabilera informaletan, gabeziak ero eta handiagoak ditugula. Interferentzien erabilerari buruz gaztekin izan du garenean, beraik arrazoi diferenteak eman dizki. Zergatik nazten dituzue kodea, zergatik erabiltzen dituzue interferentzia. Labur egiteko. Adierazkortasuna lortzeko, hau da importantenetakoa. Eske batek zen balaguntzen duen. Eta behin batek esan zuen, de puta madre nola esan daiteko euskeraz. Markatu inkorrekzioa. Basaila da. Intensidade horrekin. Zergatik, erabilera fantasia gulako. Ikeragarria, sekulakoa, lortu litezkak, baina horiek oraindik ere sozialki ez daude garatuta. Oiko xarragaziak esaten zuen euskeraz, dena esan daiteke, baina ez da dena esaten. Diferentia da. Esan daiteke dena. Opa, ben izan genuen, el colmo del sastre, txiste txaz bador. El colmo del sastre. Bakizkiz, zolakoak, el colmo de no sé qué, el colmo de no sé cuántos. Hau, leku askotak aldetuak. Eta nola esaten da euskaraz el colmo? Txau. Eta, zin da gizuet, euskara teknikari gehienek ez dakitela. Beaz, lasai? Baina, zuek pentsatu, telebistako lehiaketa batik gaudela, edo zein, eta esan dizute, bida, txisterik onenak 6.000 euro. Epaimaian iparraldeko badago. Nola kontatzea zu el colmo del sastre, ze ostras. Horrek el colmo ez du ulertzen. 6.000 euro fuera. Bakizuen nola den el colmo euskeraz. Iztegi guztietan doitza, da mukurua. Baina esaten bazu, jostunaren mukurua, inork ez du ulertzen. 6.000 euro fuera. Nola konpontzen dugu historia? Zesta arresa. Guk konpondu genuen jostunaren demasarekin. Atezun, denek ulertzen zuten, eta hola, ez zuen duen irabazi. Baina, adierazkortasunaren arazo hor daukagu. Beste batzuk gaztelaniaz esandakoa jasotzeko eta gaztelaniaz asko esaten denez, interferentzia ezinbestekoa da. Taldearekin eta taldekoekin bat egiteko modua da. Denek horrela hitzeiten bali mauten nik ere bai, baezpada. Eta baezpada horrela hitzeiten. Humorea eta kutsu ludikoa lortzeko. Interferentziak beti direla humore iturri. Moda, edo
edo utzikeria. Mundu erreferentziala eta irudi simboliko gehienak erderaz daude, ezinbestekoa da, erdera erabiltza bietan. Eta zenbat gauza esateko gaitasunik eza. Katalunian ere aztertu dute gaia, eta praktikamente konklusio berdina. Badaude bi liburu, uste dut biografian baduzka zuela, daun zer egiten dugu honekin. Daun hor dago, ezin da, erabateko errefusatze joerarik garatu, baina ez da ere erabateko onarpenik. Eta hor ja, mugitu beharko dugu beti bi mugo horien artean, ez? Gure ustez, beti euskerak izan ditzaken baliabide lehenetsiz, eta beste sistemetatik jasotzen ditugunak gure sistema linguistikoa egokituz. Eta lehen esaten nuena, ze gainera, beste sistemetatik jasotzea esan nahi du iparraldean frantzesetik eta hegoaldean kastilianotik. Eta horrek esan nahi du muga gero eta handiago. Bueno, honek guztiak ekarri du gazte hizkera eta idazkera berrien sorrera. Ja, lehiztaz, ja. Gazte hizkeraz baino gazte hizkerez hitzen beharko duke. Oso diferenteak dira, lehen aipatu bezala. Eta hala ere badira oinarrizko joera komun batzuk eta horiek aipatuko ditugu. Txagon espixian, taula, zuek ere. Bueno, vamos a ver. Vale, hau pase. Oiga, vale. Bueno, ze faktorek ere egiten ari den momentu honetan gazte hizkeren ugaritasunean, horiek badakizkizue. Norberaren maila, familiaren maila, ingurukoen maila. Familia, no? Bueno, familiena da kuriosoa da. Joan den astean izan geritu, bi lehiakide, ordiziarrak elkarren artean ondarrutara ez egiten zuten. Baina, peto, guain uste badaudela, bitxia da, baina interesantea da. Zamudio, lehenko txiki bat aurkitu, eta behimeak salatu. Hombre, lehenko txiki nahi zau betan, eta bai, banekin bai nitula, eta zen guzen benta, bai, arkibizia itxuk hemen, Zamudio. Eta, ikuriosi da, hola hitzeite alde, nahi bai, nio txian bezala. Bueno, izkeren ugaritazuna ere hor daukagula, ez? Ze euskera mota ezagutzen dien, euskalkia ezagutzen da, ez da ezagutzen, batua noraino ezagutzen da, ingurunearen errealitate soziolinguistikoak erabat baldintzatzen du hitz egingo den euskera horretan, harreman sarearen ezaugarri soziolinguistikoak, taldearen identitate eta ideologia linguistikoak ere bai, badira batzuk saiatzen dienak euskera ona erabiltzen, badira batzuk bosta jola zeiena, badira batzuk nahiago dutenak erderakadak sartu, horre ideologia linguistikoak badaude, badita gazten artean ere. Baina, hala ere esango genuke badiala ezaugarri batzuk nahiko amantzen. Bueno, bat, esango genuke gaur egun hitz egiten diren gazte hizkerak, diela egoera soziolinguistiko jakin batzuen ondorio. Ez dira zerutik etorri. Dira produkto sozialak dira. Hizkera nahasiak dira. Hoi denak. Horrek egiten ditu, hizkera nahasiak dira. Zer nahazten da? Nahazten da euskara tardera, nahazten da batua eta euskalkia, nahaztu daitezu euskalkia, eta nahazten dira jaso diren proportzio beretsuetan. Alegitea, lekitio, inguruan euskalkiak indarra handiagoa duenez, euskalkiaren presentzia gazte hizkeran handiagoa da. Erderaren presentzia handiagoa lehen bada, kosadaren presentzia izan daiteke egunekoen 85. Baina denak dian nahasiak. Zeroan ere ez dago inor, Nik uste agur denek esate dutela, eta muixuz ere bai. Hortik, eta egunean ere praktikamente ez dago inor. Araua transgreditu nahi dute, daude kokoteraino gutaz. Esan dezagun garbi, gutaz daude kokoteraino. Eta gainera, normala aske gazteak dira. Orduan, batua zein da, nork erabiltzen du batua? Irakasleak, guraso militanteak, telebistak eta periodiko seriok. Erantzuna zein da, me cago en sosan horreillos. Horrek gainera, balio die taldeen nortasuna sendotzeko. Hitz egiten duten bezala hitz egiten dute. Hau espaldiko kontua zen, alaba esan dagoa, aita, bale, guk hola hitz egite dugu. Bale. Hola, bieta, bale. Eta oia, batzuk entzuko zuten, esplikazio hori beti ematen duenak, zate katoliteke, aita, esan nahi dut, viejo.
Hala. Bizitza kurrodela da batzuetan. Guk esan edo guk. Eta guk horretan ez dago hemen dagoen inor salbuetan irazuzta horren aldundo gaztiak. Hortxe, bi horiek. Bi horiek dira zuek. Baina bi horiek, Osa, beste guztiak gehan guk. Guk hola hitzeite dugu. Ez du esan nahi. Ondo hitzeiten ez dakik, baina guk esate du kalera junde ezake. Bale? Bale da? Bale. Pelmonarriz. Eta bale da, lasai. Amasi gote dazkau, pasako zaigu. Abela, hormona. Lasai. Esan horretan, non dago marra gorria. Da? Zori ez da lehen izan dut, eta badakit. Badakit zer zen edo. Gitana. Badakit idazterakoan, euskarazko azterketan jarri behar dela, kalera joan daiteke. Naiz eta gure autonomonek inoiz ez zuten horrela esango. Badakit, bere akasleari gustatzen zaiola, kalera joan naiteko hori. Enamoratuta da, naiteko hori. Kalera joan naiteke jartzen, badakit! Baina txaizu okorrituko nire goizeko ordu batean, kalea guazenean, esatean, adizkideo. Bueno, a ver. Beraz, badakit horretan dau klabea. Ze gertatzen dana da, batzuk ez dakit esatutela. Gau, espalin badakizu hori problema da. Hori da puñeta bat. Bizitzan dan komunia jakitea. Gutxinez jakik. Espalin badakizu ez da problema. Espalin badakizu, pues problema da hundio. Ez beti. Orduan, araua transeditu nahi da. Talde izaera sendotu nahi da. Taldeak dauka garantzia. Taldeak horrela itzaiten du, banik horrela itzeko du. Eta zuek asko esango zuek, baina guk jarrituko du horrela. Horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du forma berriak sortu direla, zeka. Talde horretan zein daude? Talde horretan daude, guraso, euskaltzale, hiperbatuzale, dagoen baten ala. Bestia da, guraso ordalduna dauz, eta ezke, bosta jola. Bestia da, lekitxotik etorri zanak gaztetan, eta orduan guraso gaina lekitxarrez itzeitu utentzian, eta kale ateratzen dira, eta ez egiten nola itzeitu uten. Bestia da, guraso pata da euskaldun berritea, eta bestia da, grabarra. Bestia? Zego, haien dana juntatu dira, gela. Eta dozpet ezazpi urte. Eta nola itzein gobe, batek esatu dut deixen, beste esatu dut deixut, beste esatu dut dizut, beste esatu dut zaitut, eta beste gero gaina, dator hori hartzuarra, nor-nok eta nor-nor ez. Lio bat, eta unbia da, eta gero, irakasle bat itzaiten du, eta besteak ez egin nola, eta unbia da, eta gero, pizten du telebista, eta batek itzaiten du normal, eta besteak itzaiten du oso raro. Orduan, nola itzengo dute ume? Egiten dutena da, matematikan, nik hau berdera zikazien du, minimo komun denominador. Eta deno, horrela itzaiten du, eta deno pozik, eta punto. Eta gero, horrela jartzen dian modan, oso aditz arraruak. De repente entzuten diezu eta denek esatute, hemen jarri izan moda, zeba. Zeba etorri zabendu, zeba joan behar du, zeba inda. Batzen ez behin, gaina, kepa, egindako lantaldea zan hemen, laskola egin bertan, eta gela batean joan, eta denek, oharretan denak, zeba. Eta gaitu nien, eta zuen artean nola izatzen zuen, zeba etorri zabendu. Eta euskarako azterketetan, ze jartzen zuen? Zergatik. Zergatik? Zeba bai. Hori izan zen. Hori, eta orduan, behin oinatiko ama bati, oinatin iztaldetu bat, omanten taulatak esan zuen. Eskekik hemen, gazte guztik hasi dira esaten, jota ona. Jota ona esan, superguai. Jota ona, jota ona. Eta lizutan jartzen naiz hori ez da meninoiz esan eta oinatik euskera, eta jota ona gazte guztietan. Orduan, alaba etxea datorrenean, eta zer zemuz pasatzen duten atzo, jota ona zer demori maizu, zuk zein da zure reakzioa. Ez keria zarretu txenez, orduan jota honak bete du bere funtzio. Eta gelitzu zitzean txuri. Nola bete du la bere funtzio, zure alaba gaztia da.
Zue, jota hona esaten honean, esaten du, hain zuzen ezuk esate ez dezuleko. Haren helburua da, zure azarretzia. Tonu zein bet, azarretzen jarraitu, baina, itxura, planta egin, alabek, bakio, zueka beste zuen zuen, Bakio honen nola funtzionatzen, orduak bakio nola negoziatzen dian, pues hizkuntza ere bai. Oain, ez okurritu, sekula santan, esatia, ze ondo bida esan zazu berriro jotona, zuri ez zaizu gustatu behar. Beste lezke izurratu du. Bueno, eta hori. Eta gero, guzti honen ondorioz, hau dana, zer gertatu zaigu, komplikatu da. Zegoen, de repente, batemati okurritu zitzen, eta hola intzaite badeu, zatik ez dugu hola idatziko, izurratu behar. Horren diak, idazkera berriak sortu zaizio. Eta idazkera berriak, zer dira? Idazkera berriak dira batez ere, lehen idazkera formala zen, eta gero dauzka idazkera formalak eta informalak. Idazkera informal horretan, batez ere, erabiltzen dira, ahozko kodeak pasa dira idatzizkora. Eta hori bezain simplea, baina da, beste dimensio bat. Honek beldurra sortu du, baina beldurra sortu, esameseteko izteritxoa atera gendonean, guen dela 8 bat urte edo, orduntzean kilometro ezean lazkan, tan eskatu ziuta, zuek amara egin da, no, deburuzka da. Ordiziko ikastola deitu ziguten, goi-mailako ikastolen artean, praktikamente matxinada bat zeolako idazkera horren kontra. Kontzientziatuenen artean. Eta pasazio duten idazki bat, ikasleena protestatzen esanez hori hizkuntzaren galbidea zala, esamezen izkera zabaltzen bali mazan gaztek ez zuten euskeraz ikasiko, nabar eta bar. Osa, dala, justu, data horietan, Dabel Kristane liburuaren arabera, Ameriketan bertan SMS-en hizkuntzaren kontra zegoen diskursoaren parekua, eta bat. Zer da? Aldaketarekiko beldurra eta ez ulertzea oso ondo zer ari da gertatzen. Ez ulertzea hori maila informaleko eta maila ludikoko hizkera badala. Alde horretatik, eta hori izan zen abia puntuan, esamesen inguruan jolasten hasteko, eta hori izan da gero, miluzera esamesak eramatearen arrazoia. Por cierto, medalla bat jarriko dugu, munduko lehiaketetan esamesak erabili diren lehen aldia izan da, eta izan du euskeraz. Eta horrekin esan gauza, da medalla bat jartzea, baina ez da persona da, esatea, pentsa dezagun gure beharretatik mundutar bezala, ez dugu komplejorik eta ez dugu inungo beldurrik gauzak berriak egiteko ere. Pentsa dezagun gure beharretatik. Batean komentatu gendunean, batek aldetu duen, hori inun egin da? Ez. Jode, munduan ez da inun egin? Ez. Zer zergatik izango, pues ez egin, okurritu gugean lehenak, punto. Hemen, erabilera, bai, hoi itxunet, bitxe. Bai, hori da. Labordurak ikona, bueno, badakizu, baina funtsean hori da kontua eta da. Guk nola gertatzen ari diren, munduan gertatzen ari diren aldaketa honetan, beldurra izan berrean, justu kontrako ikuspegia, alegia bizera openaren ikuspegia, aplikatzea ez galerarena, baizik eta bizera openaren, eta esatea, hotxo galera, ez, hemen dut, sekulako hotxa hizkuntzarekin jolasteko, eta gainera, aurre hartzen badegu. Aurre hartzen badegu, askoz ere aukera gehiago sortze zaizkigu, hizkuntz normalizazio lanetan, modernoagoak izateko, berritzaileak izateko, divertituagoak izateko, positiboagoak izateko. Eta hemen badago, beste puñeta bat, ala ere badago puñeta bat, eta matxina honetan badago zuzentasunaren eta ortografiaren eta batuaren kontrako matxina bat. Horrek ekar dezake erregistrorak ez beriztea, hori izan. Ikusten. Eta hau ez da gure bakarrik, badago, orduan, honekin, euskainolaren kontua eta da, euskainolaren balorazioetan eta adibide bat eta lortuko zua, irakasle bada, Iruñeko ikastola batean lan egiten duen irakasle batek kontatu zian, bazukena, danak erderaz, eta errepente, kuadrilla bat, euskeraz ere itxezuna, baino euskeraz, baino euskainok. Eta hori esan zuen, jode, hau jarri behitu nik fenomeno. Hori bilizala atzetik dut esan, da ez, hori ez da hola, eta patia junta ez, hori ez da hola. Eta jode, guain danak erdeatzea dira. Berga etortu zian, ez?
Hombre, zuzentzearena, batek edo beste komentatu, zuzentzea ona da termiak zera, zuzendu behar dugu za, baina momentuak ere horkitu. Zu, 10 urte pasata edo ligatu bali maizu. Bela jantzita, bela jarrita nafaltzen nahi bali mazea. Eta besteak esaten behar beto maite dizut. Ez zuzendu. Utzi goizeako. Ulertu dezu adibidea, aplikau. Gauza zuzendu behar dienean. Eta gero, beste bat, eta euskainolaren balorazioa ezin daiteke beti negatiboa izan. Euskerara iritsiko bagara eta iritsiko badira, euskainoletik pasako dira. Ez dago beste berek. Beraz, oso gauza diferentia da. Erderatik euskerara dijoanaren bidea. Eta beste asunto bada, hemengo herri txikietan gertatzen arian bezala, Tolosara etorri eta hemen Parrandara etortzeko, beren euskera herrian utzi eta euskainolago bat hartzen dutela. Hori puñeta bada. Baina hori ere ulertzen da soziolinguistikoki. Besterik da. Hori, gauza finko bat bezala hartzean, ez hau prozesu bada. Gure lana da, hor euskararen erabilera dentsidadea handitzea. Neurri batean matematika puntu bat ere bada. Zenbat eta gehiago sartu, zenbat eta hobea sartu, orduan eta gehiago eta hobea tengo da. Zenbat eta euskara gehiago, euskara hobea sartu, orduan eta euskara gehiago eta hobea tenako da. Horregatik, ematen diogu, hemen gauden guztiok, halako garrantzia erabilerarik. Zen arazoa ez da maileguak hartzea, hori gertatu da eta gertatuko da. Arazoa da, euskerak berezko dituen baliabide guztiak alde batera utzi eta sistematikoki eta beti erderetara jotzea. Horrek degradazioa dakar. Besteak garbizalekeria ekar dezakeen bezala, hor baditugu mugarri batzuk, garbizalekeria arriskua dan bezala, utzikeria ere bada. Eta erremedioa, simplea da, erremedioa da, estandarra bultzatzea da, erabilera esparruak sortzea, erabilera bultzatzea, erreferentzia komunak sortzea, eta barra. Euskalkiena neukan, eta euskalkiena pasako dugu, bakarrik esan da, hori beste gai bat izan liteke da, gaztek momentu ondan euskalkietara jotzen bali badute, batez ere adierazkortasun bila jotzen dutela euskalkietara. Eta ez dituztela irudikatzen gure ideologia linguistikoetan irudikatzen ditugun bezala. Gehiago da, batutik aldendu adierazkortasuna daukan eta sekuleko indarra daukan hizkera baten bila. Bi hitzetan esan da. Eta hortik aurrera eta aurrera begira, aipatu ditut hor, azkenengo urteetan parte izan naizen proposamen batzuk aipatu ditut, eta esango nuke hizkuntzaren kalitatean aipatu izan dugula hizkuntza sistemaren helburua eta ikasbideak egokitasunaren ikuspuntura moldatzea proposatu genuenean, batez ere gramatikaltasunetik komunikaziorako jauzia ari ginela planteatzen. Eta planteatu genuen orduan ere, eskola orduz kanpoko jarduerak euskaldundu beharra, eta aur guztiek eskolatik kanpo ere euskarazko jarduera eremuak eskuragarri izatea. Euskarazko produktuen euskentza ugaltzea, teknologio berrietan euskarazko produktuak eskuragarri izatea eta erakargarriak izatea. Eta Euskal Herriko aurren arteko harreman bideak ugaltzea, mugoiek gainditzeko. Euskara 21 debatearen barruan, hor dauden proposamenen artean badira 3 zuzenean ukitzen gaituztenak. Ukitzen dutenak gorko gaia, eta bada, Euskara ohiko hizkuntza izango duten arnasgune eta funtzioak zaindu indartu eta edatzen. Hori lotuta da lehen diglusiaren inguruan aipatutako horrekin, eta euskara nagusi izango diren eremuak sortzearekin. Euskararen belaunez belauneko transmisioa bermatzeko eta erreferentzialtasun soziala indartzeko. Euskaraz komunikatzeko estandarrak malgutzea eta aberastea hiztun berrien adierazkortasunaren mesedetan. Zuzentasunaren irizpide bakarretik komunikagarritasunarenera eta adierazkortasunarenera igarotzea. Eta nik aipatuko nahituzke bukatzeko,
ikuspegi eta eduki soziolinguistikoak txertatzea euskaren irakaskuntzan. Esplikatu behar dugu zer ari zaigu gertatzen. Bai aurri eta baita gurasoi ere. Enpresiokat gurasoekin ez dela hitz egiten kontu hauetaz. Eta gurasoik, zela behar beste hitz egiten, ez dut esan hitz egiten ez danik, bizi dugun egoera interpretatu alizateko eta hartu beharreko neurri batzuk hartzera animatzeko. Sormen linguistiko eta alderdi ludikoa lantzea. Ahozkotasunari garrantzia handiagoa emanez. Behin entzunion gure ikasle bati, eta esan, gaur egun handia da, andereño parre egin du. Erregistroa edo hizkera desberdinak eta euskalkien ezaugarriak eta funtzioak bereiztu eta modu egokian erabiltzen ikastea. Hemen dago, indar berezia eginez, hezkuntzari dagokion hizkuntz formalaren lanketak, baina gurean erregistroak ere landu behar ditugu, batez ere zonaldunetan. Garbi erakutsiz, zer erabili behar, zer da, ona, kasu bakoitzean erabiltzea eta zer ez. Ze euskera ona, eta gara hartan esaten dut, da, egokia, jatorra, eta zuzena behar denean. Irakurtzaletasuna bultzatzea, hizkuntza aberatsa lortzeko ez dago ere beste, bide egokia dago ez dago beste bide gazteta esango, eta administraziotik eta udaletatik bereziki, aurre eta gazten ere hurbilak euskalduntzera, zuzenduriko egitasmoak sustatu eta indartu. Bere hauetan ere, hizkera adierazkorraren inguruko irizpideak erabili daitezen ahalegin du. Eta, honekin bukatuko, eta, guain galderaren bat edo pasa dituzuen edo, eta beste lanik dauzkazuentzat prestatuta bat. Bai, ikusten dezuek ikek telebistako tempusetara oituta dagoela, puntxu bukatzen du dena. Galdera jaso dituzue, badago galderarik, bai, Pello? Ekarren izedez. Gero bitartean, aipatu, hemendik irteten geranean orain, zuen eskubira, nire ezkerrera amaiketakoa alde hortan izango da, eta eskatu, puntualitatea, urrungo saioetarako ere, urrungo saioa amaikak eta laurdenetan hasiko da. Beraz, amaiketakora urbildu da gero, zuen azkarrena etorri. Hemen galdera badago, nahi bali madek eduki irakurtzak. Errentagarria alda eskolan erakustea familian edo kalean transmititu ez den hizkuntza, alegia eskolan jardu jokamamai edo eta gure txamilotxa erakutsi ezkero erabiliko aldute, behar da baita behar da ez. Nik uste hemen, faktoreen aniztasun honetan badago kontu bat, eta horrelako gauzak nola alegia. Esan bizot, esperientziot, eta Joxarrak bere garaian jarri zuna, bere gala batian, ika, hitz egiten animatzeko ikaslei. Ika nola erabiliko dute ikasleek? Antinaturala da, gorra egiten da. Denok badaki zenbat kostatzen den hizkuntza zaldatzea. Azken batean horrelako erabilerak dira, ez da hizkuntzaz baino da hizkera zaldatzea. Zure ahoiko ez den planteamendu batera pasatzea. Horretarako jolasa eta umorea beste biderik praktikamente ez dagoela. Hau ez da egiten zerrenda bat hartu eta mendik aurrera esango duzue, jardu jokamamai. Ez dute horrela esango. Baina, eta hori zuek dakizuen nola egiten den pedagogia aldetik eta bat, baina jolasean komunikazio testu inguruetan horrelakoak erabiltzen hasi ezkero, horiek bai txertatu daitezke egunero bizimoduan. Are gehiago, erabilera naturalean ere erabiltzen balin badira. Ez da errexea ere, hitz berri bat sartzea badakiuk zemako sartzen da, gero, guazemankekoek bi esaldi bota eta horiek transmititzen dira. Zait hortizik joan galdera, baina, eta gero, badira gauza batzuk, egia da, badira gauza batzuk balduko ditugunak. Hori ala da. Eta badira gauza batzuk berreskuratuko ditugunak, hori ere ala da. Ez dira berdinak izango. Herrietako hizkerak eta bat lantzeko, horretik esaten duen, egokitasunaen planteamendu hortizik joan, ez? Eta hori, zuek lantzen ari zaretena, eta
ikuspegi gramatikal huts batetik, gazteak ez dira hasiko ezer berririk erabiltzen. Jakingo dute baino, era honetan ez. Ikuspegi komunikatibo batetik, jolasti batetik, ez daitezke. Eta no erabiltzeko, hori jarri zuen sistema zen, beti esan batzutela Jose. Neska mutila izan. Eta orduan, ja beste puntu bat ematen zion, ja ez zan nahi, Jose etorriak, elkarren artean, Eta momentu batetik aurreak Jose horik endu entzuten. Eta zizian norberaren izena erabiltzen. Behar dio funtzionatu zuen, nisi bizten diote ez ere bat. Eta besterik ez da, aiz, bale. Bueno, ez, eta gero, eta gero, hemen Euskal galdera batzu zuentzako, batez jakiteko guk zen, eta segundo erdi bada, zate baterako, errazu programa planteatu gendunean, kriston debate izan genuen honen inguruan. Eta ez geunden ados, eta seguramente hemen galdetuko gano, denak ere ez geundek ados. Eta da, indako kaleko bilketa batean, emakume batek esantuzun, hau ero maixe da. Guk hori jarri merkendu, eta hizkuntzaren inguruko programa da. Zan. Hau nola transkribatzen dugu. Ero maixe, ero maixe, ero maixe, eo maixe, ala eo maia. Beste bat, nola jarri, hau egingo dugu, nola jarriko zenukate, zuen ustez nola erabili beharko litzateke, Tolosako udala euskara batzordea, ala Tolosako udala euskera batzordea. Euskal Herriko udalerri askotan A erabiltzen da, baina beste askotan B erabiltzen da. Bideak ez dira berdinak. Alegia, ez gaude ados. Beste histori bada, bide bakoitzak norte eramaten gaituen, arrazoi asko egon daitezkela, baina ez dira berdinak. Eta ez gaude ados, bat ala beste erabili. Eta kasu honetan, ere, aukera ideologikoa da. Ez ginen asarretu, eta ez gian kolpeka azten da. Baina ez da berdina. Ero maixe jartzea, ala eo maia jartzea ez da berdina, eta intentzio ere ez da berdina. Erabiltzen ditugun ereduak, badituzte bere ondorea. Guk eo maia aukeratu genuen. Eta horregatik, tribuaren berbetan, bukaerak ez dira euskalkietakoak zirkulazio librean jartzeko aukera ematen duten amaiera estandarrak baizik. Euskara estandarrera pasatzen ditugu. Galtzen da, herriko ukitua, baina esportatzeko aukera galtzen da. Eta ulertzekoa. Zer bestela, ero maixe, baten ulertuko luke oso gozarrakoa. Bueno, pues mila esker, animo, paciencia handikoa. Eta zorionak eta eskerrak etortzeatik, ánimo, hau txuko da.